Bueno, arratsaldeon. Eskerrik asko denoi, no? Hemen egoteagatik, haize honek bideratuta galdu ezkeran guztioi, eta askar-askar ekitaldiari ekingo diogu, eta lehendabizi Belen Urangari emango diotitza. Hala beharrez, laburra izango den azalpen honek ez du inolaz ere ordeztu nahi sakontasun handiagoarekin egitea merezi duen eta ziur nago laster batean egingo den irakurketa kritikoa. Nola nahi ere, errespetu horretatik abiatuta eta azken 11 urteotan elkarrekin dugun bat soziolinguistika aldizkariko lankidetzak eta soziolinguistika klusteraren inguran lagun izateak konfiantza ematen dit hemen zuen aurrean Mari Jose Azurmendiren garapen akademikoaren inguruko zertzelada batzuk eskaintzea. Eta euskal gizartean berari esker dagoeneko geratu den soziolinguistika ezagutza aitortzea. Maria Jose Azurmendiren ibilbidean besteren gainetik begibistaratzen den aldarria ezagutzaren lursail desberdinen arteko harremanak elkarlotzearen ahalegin etengabea da. Alegia, esango nuke disiplina artekotasuna dela bere pentsamenduan eta praxian behin eta berriro eskatu, aldarrikatu, landu eta zabaldu duen praktika metodologikoa eta metodologia praktikoa. Beraz, hau da nire ikuspegitik azpimarratzeko lehen ezaugarria. Az gaitezen ordea, Mari Jose Azurmendik abia puntutik. Azurmendik 1968 urtean Madrileko Unibertsitate Konplutenseko Filosofia eta Letren Fakultatean Filologia Erromanikoko lizentzia eskuratu zuen. Esan beharrik ez dago. Garai hartan ez zela ohikoena emakumeek unibertsitate mailako ikasketetara salto egitea. Beraz, bigarren ezaugarria berez etortzen dena da, alegia. Garatu nahi izan duen mundu akademiko maskulinizatuan emakume bakarrenetako izatea. Zorionez, ondorengo urteetan neurri batean behintzat aldatuko zen ezaugarria. Filologia ikasketak egitera beraz Madrilera joan zen. Esan ohi da, filologiaren gaineko interesa hizkuntzen edo hizkuntza jakin baten barne ezaugarri edo garapen aurrehistoriko edo historikotik sortu ohi dela. Baina Azurmendiren kasuan, esango nuke interes hori gehiago zor zaiola bizitza pertsonalean hauteman eta esplizituki esperimentatutako bizipen psikologiko eta sozialetik euskarak ageri-agerian zuen mendekotasunaren inguruan piztutako kontzientziari zor zaiola. Alegia, mendekotasun sozial eta psikologikoari. Esan nahi baita, egoera sozial bidegabearen kontzientziak bideratu zuela filologiako ikasketak burutzea, hemen ezin da Madrileko Unibertsitatean. Behin oinarrizko ezagutza bereganatuta eta han izandako esperientzia akademikoak etorkizun argitsua eskaintzen baldin bazion ere, euskararen egoerari erantzun soziala ematearen beharrari ekin zion eta horrela Euskal Herrira itzuliz abian jarri zuen euskal soziolinguistikaren erdiguneko ibilbide akademikoari. Erdi mailako irakaskuntzan, behasengo alkartasuna lizeoan, epe labur batean irakasle izan ondoren, 70-71 ikasturtean, Deustuko Unibertsitateko Donostiako Fakultatean hasi zen irakasle lanetan. Berak esan duen bezala, Euskal Filologia Fakultatea sortzen ari ziren garaitan. Eta bertan, dagoeneko bere lan ibilbidearen ardatza izango zen soziolinguistika garatzen hasi zen. Arestean aipatu bezala, euskararen egoeraren inguruko kontzientzia aspaldian zuen piztua, eta baita pizgarri izan ere. Esan dugu, frankismo garai iluneko euskararen aurkako ondorioak haurtzarotik hasi eta gaztearuan bizi izan ondoren, erregimenaren azken urteetan euskararen aldeko mugimendu sozial, akademiko eta intelektualean bete-betean sartu zen ikuspegi akademiko ertxi-ertxian. Horrela, garai eta belaunaldi gogoangarri sortzaile eta ekintzaile hartan, euskal intelektual esanguratsuen artean bere burua kokatzen du Maria Josek. Euskararen alderdi soziala aztertu, ikertu eta ikuspegi akademikoan kurrikularrean alegia integratzeko helburuarekin. Ikuspegi horrekin Donostiako Deustuko Unibertsitatean ikasgai berria soziolinguistika irakasten hasi zen. Ez ziren ez, garai errazak izango Euskal Herriko irakaskuntza eta ikerkuntza unibertsitarietan, kasu honetan Deustukoan, soziolinguistika eta filologia uztartzeko garaiak.
Filologiako ikasketetan hizkuntzaren barne sistemaren nondik norakoen lilurak biltzen ditu kurrikulumak eta neurri txikiagoan hizkuntzen izaera sozialak. Baina Maria Jose Azurmendik euskal esparuko beste intelektual batzuen antzera dimentsio sozial horren azterketaren azalpenaren eta ikuspegi zientifikoaren zabaltzaren beharra ikusi zuen. Euskal Herriko intelektual talde horren baitan, lanean elkarrekin egitearen ondorio da, 78. urtean, Euskaltzaindiak argitaratu zuen Euskararen liburu zurian parte hartu izana. Bertan, elebitasunari buruzko kapitula idatzi zuen Maria Josek, estilo dibulgatzaile bizian eta aldi berean sakontasunez, hizkuntzen egoera diglosikoa deskribatuz, ikuspegi komunitariotik mundu mailako analisiak edatuz, eremu mikrosozialetik makrosozialera jauzi eginez, eta gertakariak ez soilik ikuspegi deskriptibotik, baizik eta azalpenetik ere eskainiz. Baita aldagai ideologikoetan ere sakonduz, beti ere etengabe azpimarratuz hizkuntzaren izaera sozialaren garrantzia. Aipatzen ari garen Euskaren liburu zuriak, Euskara bizi berritzeko aleginetan ari ziren teknikari, politikari eta euskaltzaleengan eragin ukaezina izan zuen. Eta arrazoi hori tarteko azpimarratu nahiko nuke liburu horretan Maria Josek izan zituela lankide, arestian aipatu dugun euskal intelektual belaunaldi goreneko kideak. Koldo Mitxelena hizkuntzalari handiarekin batera, baita beste 14 aditu ere, horien artean Pablo Agirre Baltzategi, Jose Luis Álvarez Enparantza Tilardegi, Luis Villasante, Juan Mari Lekuona, Jose Miguel Marandiaran, Gregorio Monreal, eta besteren artean emakume bakarra zen Margarita Arrika Esnaola irakaslea, egoeraren isla. Uste dut belaunaldi hartako euskal intelektualen artean, leku aproposa aitortu behar zaiola Mari Jose Azurmendiri zalantzari gabe. Baina jakina, bertako pentsalariz gain, Euskal Herritik harago garatzen ari zen ikuspegia lantzea izan zuen lehentasunezko eginkizuna. Batez ere, Kanadako eta Kataluniako ikertzaileen azterketa zorrotzak Euskararen testuingurura ekartzea. Nazioarteko hizkuntzaren soziologia eta soziolinguistika garatzen ari zelarik, begi bat hemen eta besteak kanpoan izateko abilezia eta argitasuna izan zuen Maria Jose Azurmendik bere ibilbidaren abia puntutik bertatik. Horrela, besteak beste, Fishmanen eta Niñolesen teoriak aztertuz, Euskal Herrian aplikagarriak izango zirelakoan, elebitasuna eta diglosa inguruko azalpenak eman zituen. Hori guztia, hizkuntza plangintza zehatzak aztertzen ari ziren garaian. Oraindik orain, lagungarriak izan daitezken ideiak zabalduz, eta akaso politikoki zuzena izan ezarren, esate baterako, hizkuntza eta talde dominatzaile eta dominatuen arteko indar eraginen fenomenoi lekua eginez. Izan ere, globalizazio garaiei buruz azken urteetan asko eta asko hitz egiten denarren, zenbaitetan oso bazterrekotzat uzten delakoan nago, orain baino lehenagoko nazioarteko eraginaren garrantzia. Hizkuntzaren egoera sozialean baita euskararen kasuan ere. Era berean uste dut egoera horri itzulia emateko nazioarteko eragina ere oso azpimarratzekoa dela. Horren lekuko da 20. mendeko 70 eta 80. hamarkadetan hiztun komunitatearen autokontzientzian eta batez ere hizkuntza gutxituetako biziberritze prozesuetan baita Euskal Herrian ere nazioartekoaren eragin ukaezina. Ez da bazterekoa gogorak hartzea Euskal Herriko garai hartako intelektualen nazioarteko ezagutza zorionez aparte izan zela. Eta hor Maria Jose Azurmendik propioki egin zuen bidea. Horrela Quebeceko Laval Unibertsitatean bertan 6 hilabeteko egonaldia eginez, eta bar, Mackey irakaslarekin nazioarteko harremanak finkatu zituen, eta ondoren hainbat urteetan izan zen irakasle bisitari. Bitartean jakina tesia egiten ari zen, eta 1982. urtean Madrileko Unibertsitate Konplutensean aurkeztu zuen bere tesia, eta bi urte ondoren, sari bereziare eman zioten tesiaren gatik. Tesia egin ondoren, bigarren epealdia zabaltzen da Maria Joseren ibilbede akademikoan, zehazki Donostiako Zoroga kampusean psikologia fakultatean irakasle lanetan hasi zelarik. Hizkuntzaren egoeraren aztertzeko bide berriak lantzeko. Hain zuzen, psikologia soziala eta soziolinguistika elkarlotzen dituen disiplina berria garatuz.
Puntu honetan da espresuki, nire ustez, aipagarria Maria Jose Azurmendik eginiko ekarpena. Berak, sistematikoki landu duen disiplen artekotasuna inoiz baino agerikoagoan geratzen baita. Horrela, psikolinguistikatik, abiatuta, batez ere, hizkuntzaren erabileran motivaziotan barkatu. Jarreretan, eragina duten alderri subjektiboak ezagutzera abiatuko da. Baina, beti ere aldagai sozialekin ustartuz, psikosoziolinguistika jakintza esparrua garatuz. Lanketa horren emaitza izan zen 1987an argitaraturiko psikosoziolinguistika fundamentazioa historika liburua. Gaur egun oraindik ere, nire ustez, soziolinguistikaz eta psikolinguistikaz taxuz ezagutza eskuratu nahi duen edonork oso kontuan hartu beharko liburua. Ia 30 urte egin zituen fakultate horretan, garrantzia berezia hartzen du hizkuntzalaritzaren beraz soziolinguistika, soziologiaren eta psikologiaren arteko lotureak egin nahiak. Urte horietan guztietan, Maria Jose Azurmendik argitaratutako lan guztiak bakarka edota berak hain maitekoa duen lankidetzan argitaraturikoa aipatzea ezinezkoa da tarte honetan. Baina ez nuke nahi ondorengo gai gutxi hauetz aipatu gabe utzi. Lehenengo esango nuke, gailentzen den gaia identitate etnolinguistikoarena dela. Aipagarria da 1951 urtean bat soziolinguistika aldizkarian abertzaletasunaren azterketatik abiatuta etengabea izan dela gaiari eskainitako arreta. Aurrerago baita Nekane Larrañagarekin, Jokin Apalategirekin edo ta Iñaki Gartziarekin ere. Gaiak bestalde beste dimentsio bat hartu zuen Elisa Montaruri eta Richard Burisekin batera egindako lanketan. Esate baterako estatuko talde etnikoek hizkuntza propioarekiko duten harremana aztertuz. Ezin azpimarratu gabe utzi hemen Richard Burisekin izandako harreman emankor hori. Izan ere Buris, denok dakizuen bezala, Buris izortzaio Taylor eta Gillesekin batera, gaur egun oraindik ere oso erabilgarria den bizitasun edo bizindar etnolinguistikoaren teoria 1967 urtean argitaratu zena eta oraindik oso baliagarria dena. Mari Josek teoria horren alde subjektiboaren lanketan ekarpen berezia egin zuen. Bigarren lan ildo nagusi batera ipadaiteke hain zuzen, hizkuntza minorizatuen ikasketa prozesuan edo jabekuntzan, alderri psikologikoen eta sozialen gurutzaketaren azterketa. Euskararen biziberritze prozesuan emankortasuna aparteko gaia da, benetan, jabekuntzarena. Arreta berezia jarri dio hizkuntzanistasunaren plankintzan alderri psikosozialei, baita Euskal Kurrikulumean Euskarak izan behar duen lekuari ere, edota D ereduaren bilakaerari, edo Euskaraz erraz edo zailtasunez hitz egitearen eragin emozionalari. Ikusten duzu, zemat eta zemat. Ikus daiteken bezala gainera, gaur egun Euskal Soziolinguisten Euskaltzaleen eta hizkuntza kudeaketaren ardura dutenen artean erdiguneko gaiak direlarik denak ere. Aipagarria da bestalde, beste gaien artean, Mildurtuko berriarekin, gai berriekin sorturiko beste arreta gaiak ere, esate batereko hizkuntza ekologiarekin duen harremana, edo Daniel Hermosilla eta Juan Jose Arrospiderekin batera egindako enpresetako hizkuntza kudeaketari buruzko lanak eta bar. Baina bide luze honetan, esan daiteke bestalde, unibertsitatetik harago aktibitate etengabea izan duela. Horren lekuko aparta da Jose Luis Álvarez Enparantza Txillardegirekin partekatutako euskararen soziolinguistikaren ikuspegia. Esate baterako, Txillardegi 1980 urtean bat soziolinguistika aldizkaria abian jarri zuenean, proiektu horretan parte hartu zuen hasieratik. Eta Txillardegiren ondoren zuzendaritza lanak erartu zituen 2001-2006 bitartean. Harrez gero, aldizkariaren sustatzaile fin eta argitalpen batzorreko kide aktibonetakoa dugu, ni lekuko. Euskal Herriko beste aditurekin egindako elkarlana ere aipatu gabe ezin nuen utzi. Esate baterako Mikel Zalbiderekin izan dako harremana edo Xabier Erizekin edo Itziarri Diazabalarekin eta batez ere Iñaki Martínez Lunarekin. Azken honekin ez soilik bat soziolinguistika aldizkariko lankide, baizik eta Euskal Soziolinguistikaren zabalpenean lan emankorra egin dutelako ere. Euskal Herrian zein nazioartekotze aleginetan ere. Amaitzeko, gogorakarri nahiko nuke, Mari Jose Azurmendiren ezaugarri nagusienetakoa izan dela, lanari ekin dion bidetik ekin diola ere, euskararen eta euskal komunitatearen etorkizunean ardaztea lan hori. Eta horien etorkizuna bermatzeko, ezagutza sail desberdinak soziolinguistikaren gune zabalean bildu nahia.
Iruditzen zait, ona litzatekeela Euskal Herriko Unibertsitateak edota Euskal Herriko Unibertsitateek disiplinartekotasun hori kontuan hartuta itzal luzeagoko begiradarekin antolatzea sail honetako eskaintza akademikoa eta ikerketa esparrua. Euskal gizarteak egun bizi duen momentu estrategikoan, euskararen eta euskal komunitatearen etorkizuneko proiektzioak eskatzen du filologiatik, hizkuntzalaritzatik, psikologiatik, psikolinguistikatik, pedagogiatik, didaktikatik, dialektologiatik, soziologiatik, ikusentzunezkotik eta zerraitik ez ekologia zientziaren ezagutzatik begirada aniztun eta integratzaile hori bateratzea. Soziolinguistikaren eskaintza zabal eta sakonean gauzatu daitekena. Esango nuke proiektu hori gauzatzea izango litzatekeela Mari Jose Azurmendiri Akademiak eskainitakioken omenaldirik onenetakoa. Ez dugu tarte gehiagorik hasieran aipaturiko zehaztasunez irakurketa egiteko. Eta horregaitik, barkamena eskatu nahi diot Mari Jose Azurmendiri, ez baitu lortu ona ekartzea zuen aurrea, bere ibilbide akademikoan azpimartzea nahiko nituzken alderdi guztiak. Xalotasunez ekin genion lan honi eta xalotasunez amaitzen dugu, azken bihar eginez. Lehenik, soziolinguistika klusterraren izenean eta bat soziolinguistika aldizkariko lantalde osoaren izenean, eskerrak eman nahi dizkiot urte hauetan guztiotan izandako lankidetzagatik eta eskainitako ezagutzagatik. Ziur nago, gainera, eskertza hori zabal dezakedala euskal gizarte osoari ere. Eta bigarrenik, soilik adierazi nahiko nuke pozik, oso pozik hartu dugula Eusko Ikaskuntzak eman dion Manuel Lekuona sari hau. Izan ere, ondo baino beto merezia du euskal intelektual handien artean aitortzen zaion lekua. Hortaz, Mari Jose, zorionik beroenak gure aldetik. Eskerrik asko. Gaur hemen Eusko Ikaskuntzak Maria Jose Azurmendiri, gure amari, egiten dion omenaldi ekitaldi eder honetan parte hartzea eta zuekin batera ospatzea. Mila esker Eusko Ikaskuntzari, eskerrak klusterari, Belen, eskerrak zuei guztioei, bertaratu zaretelako, eta baita etorri izan ezin izan dutenei ere, ba, gurekin daudelako. Eusko Ikaskuntzaren eta amaren eskariz, eta aita eta Xelen Ebaren gogoetak ere ekarrita, hausnarketa eta konfidentzia batzuk partekatuko ditut zuekin hemen, etxean eta etxekoekin gauden honetan. Maria Jose Azurmendiren familiaren hitzak dira, nire galbaetik paseak baina gure hitzak. Agian hemen zaudeten batzuek lagun gertukoenek ere zuenak egingo dituzuen hitzak. Ez daitezela gal, zuretzat ama. Familiatik amari egingo diogun omenaldi aurkezpen honek bi atal izango ditu. Lehenik, amaren bizitzaren ibilbidean bidaiatxoa egingo dugu eta aria euskara eta euskalduntasuna izango dira. Ez errepikatzearen oso labur eta maila pertsonalagotik arituko naiz. Eta bidai honen segidan, euskararen munduan amak egin dituen aldarrikapen eta ekarpenen dekalogo moduko bat egitera usartuko naiz. Zerrenda irekia eta osatu gabea, maitasunezko begiradatik. Amak bere eremu hurbilean eta etxekoi transmititu digunaren lekukotza bat. Bi atalak elkar lotuta daude noski. Izan ere, mundu profesionala eta pertsonala ez direlako horren bereiziak izan amaren ibilbidean. Eta gainera, feminismotik ikasia dugulako pertsonala publikoa ere badela. Ama Donostian jaio zen, Antigua auzoan 1944an, hiru seniden artean zaharrena. Goierritik lanera Donostiara neskame eta txofer etorritakoak ziren bere gurasoak, Amona Bixenta eta Aitona Jose. Amona Bixentak eman zion ikasteko aukera eta bultzada amari, eta amaren lehen andereinoa etxean bera izan zen. Sei urte zituela hasi zen eskolan eta bertan jaso zuen lehen psikosoziolinguistika lezioa. Konturatu zelako, ez zuela ulertzen lekaimeek eta bere ikaskidek esaten zutena. Garai hartan, euskaraz baizik etzekielako, elebakarra, euskaldun elebakarra zelako. Amak aipatzen du, nolako bakarda deizugarria sentitu zuen eskolan. Arbelaren atzean, ezkutatuta jartzen zutenean, marrazten, barra-barra marrazten.
Oroitzapen horiek ikaragarri goibeltzen dute, badakielako lehen urteak zein garrantzitsuak diren identitatearen eraikuntzan eta sozializazioan. Eta aurren ikasketa prozesuak ikertzerakoan ikusi duelako txiki-txikitatik hizkuntzarekiko bizipen goxoak eta positiboak izatea zein garrantzitsua den. Ondorengo eskola etapetan ere etzuen euskararekiko esperientzia honik izan. Urte askoz geroago jakin zuen bere ikaskide asko euskaldunak zirela, baina garaian ez. Nolako boterea behar den zure ama hizkuntza euskara gorrotatzera iristeko. Bai, euskara bizitza ardatz izan duenak euskara gorrotatu egin zuen haurtzaroetan erabazaroan asko sufritu arazi ziolako. Unibertsitate ikasketak 1962an hasi zituen eta Donostiako kampusean Deustoko unibertsitatean euskara klaseak ematen zirela jabetu zen. Nolako poza hartu zuen zer den hizkuntza prestigioa. Madrilera joan zen, Complutense unibertsitatera, eta amaren ibilbidean mugarri izan dira Madriden pasatako urte hoiek. Batetik, esango nuke, Madrilen bere euskal kontzientzia eta aktivismo politikoa sustatu zela. Igandeko euskarazko mezetatik abiatu zen, gezurra dirudi orain Elizatik hain urruti zaudela, baina euskaldun talde handi eta aktibo baten partaide bilakatu zen Madriden, Grupo de Estudiantes Vascos ikasle taldea. Bai, ikasteko motor nagusia, abertzaletasuna izan zen ama eta bere inguru hurbilikoentzat. Beraien jakinduria gure herriaren garapenaren alde eman nahi zuten. Privilegiatuak ziren, ikasteko aukera izan zuten eta ardura zuten herriarekiko. Beste garai batzuk ziren, garai hartakoa da ez Tokamairu adibidez kultur mugimendua, ezta? Beste garai batzuk ziren. Ama, zein izango da zure 6 biloben ikasteko barne motivazioa? Madrilen euskaltegi saretxo bat ere sortu zuten ikasle hauek, euskara ikasi eta erakusten zioten elkarri. Eta bertan ezagutu zuen Iñaki, bere senarra izango zena. Aitak egin zuen idazlan batengatik euskarazko liburu batekin saritu zuen amak eta saria madera joan zitzaionean buxua eman zion aitak berehala. Bai, Madriden gurasoen maitasun historia hori hasi zen eta gaurko egunean duela 47 urte ezkondu ziren biak, beraz, zorionak. Beraz, posible da amak egindako ibilbide hau egitea eta euskararekiko gorrototik maitasunera pasatzea zaila eta posible bezain beharrezkoa. Gaur egun memoria historikoaz hitz egiten dugu behingoagatik, baina memoria linguistikoaz zer egiten ari gara. Nolako zauriak ditugun. Beno, arira, ikasketak amaitu eta Madriletik Euskal Herrira itzuli ziren gurasoak. Belenek esan duen gizan, irakaskuntza munduan jardun du luze eta zabal. Ez noa errepikatzera, esanak daude hemen, gure argi eta alainek esango luketen bezala, esaten duten bezala, gure 7 urteko seme ilobak, amona jakintxua da. Eta omenaldi pila jasotzen ari da azken bolaran, eta gu ospatzeko aitzakia gutxi behar degunez, gustora ez da. Hiru omenaldi aipatuko ditut, batez ere gaurkoan noski, benetan pozgarria da, guztiontzat. Eta baita ere, berriki jaso dituen, batetik, 2016an bagera, Donostiako Euskaltzaleen elkarteak, 25. urte horrenean, 25 pertsona eta taldeen artean ama omen duzuelako. Ezta? Eta gero eta gehiago gainea aparteko balio etortzen dielako amak gizarte ekimen hauei. Baita ere, Ohorezko Euskaltzain izendatu dute lehengo urtean, 2018an, eta Euskal Herriaren adiskideen elkarteko osoko adiskide ere izendapena ere jaso du. Sarrera hitzaldia laister izango du. Beraz, harrotasunez egin duen ibilbide hau pertsonalagoa, ez da, akademian eduki duen influentzia eragina izugarria izan da, Belenek aipatu digu. Nik aipatuko ditut pixka bat gertu eremu hurbilagoan berak egin digun ekarpena, ez da. Esango nuke lehenengo lankide eta beste adituen artean eskuzabala izan dela eta elkarlan bideak ireki dituela. Elkarlanean obsesioa
izan duela. Eta nazioartean euskararen kasua ere kokatu duela. Beraz, Belenek egin duen azken ohar hortan aipatzen du ze garrantzitsua ikusten duen unibertsitatean disiplina desberdinetatik ere gai honi hizkuntzaren bueltako gaiari indarra ematea, eta nik bat egiten dut horrekin, ezta? Hizkuntzen ukipen egoeran gu espezialista gera nahi edo ez. Eta bidea eman bartzaio gai hau ere unibertsitatean eta mundu akademikoan ere bere pisua izan dezan. Ikasleekin nolakoa izan da Mari Jose Azurmendi ama ikasleekin? Irakasle zorrotza eta begirunezkoa, estimatua. Amaren lankide eta ikasle asko etorri zaizkit amari buruzko hitz goxoak esaten. Paradigma berriak proposatu zituen, urratzailea izan da, elkarlana izugarria beratsa izan da berarekin, asko exigitzen zuen irakaslea zen, baina nola ikasi nuen. Nire euskalduntasuna aktibatu zuen bere pasio eta indarrarekin. Bere liburua baliatzen zuen eta bibliografia zerrenda luze, luzeak eta osagarria proposatzen zizkigun. Hausnarketa kritikoa eta lan eskerga egitea eskatzen zigun. Kalkulu matematiko xume bat eginez, 13 urte Deustuko Unibertsitatean, 27 40 urte irakasten, ikasturte bakoitzan 75 ikasle, 3000 ikasle pasa dira. Amaren bidetik, ezta? Beraz, esango nuke amaren eragin linguistikoaren ebaluaketa kualitatiboki eta kuantitatiboki nabarmena eta oso positiboa izan dela. Lagunen artean ere, harreman sare polita eta bihotzeko lagun aukeratu batzuk ditu. Unibertsitatetik garaitik aurrerakoak gehienak. Hemen zaudete batzuk. Ama goxoa da ezagunekin eta maitagarria lagunekin. Esango nuke, lagun lagunei eskaintzen diela soilik bera ezagutzeko aukera paregabea. Eta familian, hau pribatuan jarraituko dugu, baina finean, maitatuak sentitu gara eta maitatzen erakutsi digu. Entzule aktiboa eta etxekoen emozioen detektibea. Gure jakin mina pizten jakin duena eta euskalduna izaten eta euskara maitatzen erakutsi diguna. Bigarren atalean, amagandi jaso ditugun ideia nagusiak, euskararen bueltan jaso ditugun ideia nagusiak bildu ditut, ekarpen dekalogo manifestu, ez dakit nola deitu batean, ez da? Pixkat guk jaso deguna, hemen esaten direnak, bere lan akademikoan eta zientifikoan dute oinarri eta batzuk gaurkoan klusterrak ja aipatu ditu. Dekalogo izan beharran 8 puntutara ekarri dut, oktalogoa, bueno, badoa. Lehenengoa, hezkuntzari dagokionez, euskal kurrikulumean ardaztutako euskarazko murgiltze ereduan ikusten du bide bakarra, amak. Guk hemen ezagutzen dugun de eredua. Bere eta besteen ikerketa zientifikoetan ondorioztatzen du hezkuntzan, euskaldun eleanitzak lortzeko eredu eraginkor eta beraz posible bakarra euskarazko murgiltze eredua dela. Quebecen jada 80. hamarkadan Mackay erreferentearekin bizitakoak ekarri nahi ditut gogora. Mackayk hiru hezkuntza eredua abian jartza proposatu zuen, ezagutzen ditugun A, B, D ereduak, baina kontuz trantsizioaldi baterako beharrezkotzat jotzen zirela, finkatu zirela eta ez helburu gisa. Beraz, 40 urte geroago non gaude? Amak ezinegonaz galdetzen du nolatan dauden oraindik martxan A eta B ereduak, evidentzia zientifikoak argi erakusten duenean, eredu hauetako ikasleek ez dituztela nahikoa kompetentzia eskuratzen euskeraz. Eta kontuak atera soilik ezagutzaz ari garela, zeren eta euskerarekiko motivazio eta erabileran sartuta, agian okerrago lirateke datuak. Bi, elebitasun sozial orekatua ez da posible eta beraz ezin da helburua izan. Diglosia emango delako beti. Amak azpimarratu izan du elebitasuna eta diglosia hizkuntza ukipen egoeran eta desorekan ematen diren fenomenoak direla biak. Eta beraz, helburu ezin dela izan elebitasuna. Elebitasun orokor orekatua modu jasangarrian gizarte mailan ez delako posible. Bakarka hiztun bezala noski baietz euskaldun eleanitzak izatea da desioa.
gai hauek eztabaida gaiak dira mundu zientifikoan, beraz iritzi zabalak daude, baina hau da amaren begira da. Hirugarren puntua, euskarak estatua behar du. Hizkuntzen biziberritzean estatu hizkuntza izatea edo ez izatea faktore garrantzitsua dela ezin uka daitekelakoan nago. 7000 hizkuntza inguru 200 estatu. Estatua izatea euskararen garapenerako estrategikoa dela sinesten du amak, beharrezkoa, ez beti nahikoa. Ingurumenaren zuzenbidearekin eta babesearekin ez bezala estatuek de facto diskrezio ia erabatekoa dute hizkuntza politikari dagokionean. Eta beraz, ba, gurera ekarrita amaren bilobak euskaraz bizi daitezen faktore garrantzitsuetako bat euskal estatua izatea dela ulertzen du amak. Lau, hizkuntza politika erdigunera ekarri beharra. Gai honetan izan dut aukera amarekin hausnartzeko eta lan batzuk egiteko. Argi dugu hizkuntzen galera arrazoiak unibertsalak direla, ez direla naturalki desagertzen eta finean botera harremanetan dutela oinarria. Horregatik, hizkuntzen biziberritzea eta garapen jasangarria gai politikoa da. Baina politika zentzu zabalean ulertuta noski, izan ere hizkuntza politika ez da soilik hizkuntza sailetik egiten. Erabakigunetan euskarak zentralitatea izan behar du beharko luke politikaren erdigunan euskara eta euskal kultura jarriaz. Osagarriak dira begiradak, ezta? Hizkuntza politika egin daiteke garapen ereduarekin, lurralde antolamenduarekin, amak esango luke demografia politikekin ere bai egiten da hizkuntza politika. Esandakoetatik eratortzen da amaren beste ezin ulertuetako bat, ez? Nola da posible kargu publikoek eredu eta eraldatzaile izan behar dutenak euskaraz ez jakitea? Nola da posible EAen adibidez euskara hizkuntza ofiziala izan da lehendakari erdaldun bat izana? Zer da beraz hizkuntza ofiziala izatea? Esan nahia galdu duen terminoa da, izan ere ofiziala bada derrigortasuna izan beharko luke amaren iritziz. Bost, artekotasuna, aipatu da, aurreko ideietatik eratortzen da noski mundu gero eta globalagoan, erantzun konplexuagoak, erantzun sistemikoak eman behar ditugula, eta beraz, amaren hitz erabilienen zerrenda egingo bagenu bat, artekotasuna da. Aipatu du Belenek ere bai, artekotasuna arlo desberdinetan disiplinen artekoa, psiko, sozio, linguistika, pentsa hor zenbat disiplina landu dituen eta baita ere beste arloetan, ez? Analisi aplikazio mailetan ere bai, tokiko administraziotik nazioartera, maila pertsonala, hizkuntza komunitatea eta testu ingurua euskararen ekosistema nahi bada, baita eragileen artean ere, akademia, gizarte mugimenduak, euskalgintza instituzionala, baita alderdi politikoen artekoa, baita borroken artekoa, ez? Generoari buruz egin dio aipamena Belenek, bueno, ama feminista izan da, alabeharrez egin duen ibilbidea eginda. Nik ez dakit nola uztartu dituen lana eta familia, nahikoa lan egin du, nik oraindik ez dut asmatu, beraz, ez baina, bai da zerbait deigarria gertatzen dela oraingo begietatik ikusita. Seigarrena, euskal identitatean sakondu beharra. Hizkuntzen ukipen egoeran identitateak duen garrantzia da amak ikertu duen gaietako bat aipatu da hemen. Identitate likidoen garai honetan identitate diskurtsoak ez daude egun bogan gurean hizkuntzari lotuta. Arriskutsu, anistasunaren kontrakoak, hiztunez abertzaleak erakartzeko desegokitzat hartzen dira batez ere. Eta hau ez da amaren begirada edo ez erabatekoa behintzat. Amak azpimarratzen duen ideia bat bada, ikustekoa dela mundu mailan, hizkuntzarekiko atxikimendu identitarioa nola lantzen duten hizkuntza hegemonikoak dituzten nazio eta estatuek. Eneko Bidegaini irakurri diot adibidez, frantses iraultzan, 1789 urtean, frantziar estatuan 119ak hitz egiten zuela soilik frantsesez. 119ak. Ez aldira frantsesa eta frantziartasuna lotu.
Amak egindako ikerketetan ondorioztatu du, neurri handi batean euskal hiztunen eta hizkuntza komunitatearen identitate trinkoa izan dela, euskerarekiko motivazioa, ezagutza eta erabilera elikatu dituen motorra. Eta beraz, euskara nazio hizkuntza izateko, euskarak nazio identitatea eman beharko ligukeela. Ematen aldigu euskarak nazio identitatea. Gure herriaren autoizendapenak hizkuntzari egiten dio referentzia, euskalduna, euskara duena. Bestalde, identitate trinkoa bezain irekia da hizkuntzarena. Euskara duena, hau da, euskalduna bilakatzeko aukera irekia duelako nahi duen orok. 7. Demokrata izateko euskaltzale izan behar da. Eta izan daiteke euskaltzale euskal identitatea izan gabe, edo beste identitate bat izan da? Bai noski. Amak esango digu evidentzia zientifikoa oinarri hartuta, justizia sozialagatik eta demokraziagatik izan behar dela euskaltzalea. Hau da, demokraziak eta giza eskubideek eskatzen dutela hizkuntza diskriminazioari eta hizkuntzen galerari erantzutea. Eta beraz, hizkuntza eta herri guztien garapena bermatzea. Eta azkenik, 8. Babesgabetasun ikasitik boteretzera. Egoera normalizatua dagoenaren ustea badago gaur egun. Baina hala alda. Amak nabarmendu izan du euskararen egungo egoera mantentzeko soilik ikaragarrizko esfortzua behar dela, inertziaren kontra egiten jarraitu behar dela. Paradoxa izugarria da, diskriminazioaz, hizkuntza diskriminazioaz, diskriminatzailea mintzatzea. Amak dio euskararen kontrako diskurtsoen aurka, hobeto dakigula defendatzen, euskararen aldekotasuna aldarrikatu bai, baina praktikan euskararen aldeko neurriak hartu nahi ez dituztenetik baino. Normaltasunaren kontra zein aktibatuko da? Ekologian, arrisku sentsaziorik ez bada, aktibazioare ez da ematen. Change the change datorkit mugogora. Babesgabetasunetik, subordinatuaren tokitik, bizi omen dugu oraindik euskalduntasuna, konplexuetatik. Beraz, azken aldarria, euskaldunen ahalduntzean eta boteretzean jarriko dugu. Argiak duela 10 urte argitaratutako 10 ondorengo aipuarekin itxiko dut dekalogo ireki hau. Linguistikoki dominatzaileak ez bagara ere, hala bagina legez jokatu beharko genuke. Orain arte esandakoetatik ondorioztatu daiteke agian ama pesimistegia dela euskararen patuari dagokionez. Eta begirada honek ez duela ilusioa peisten, etxigarria dela. Esango nuke, bere belaunaldiko euskaltzale askori gertatzen zaien sentimendua dela amarena. Eta bai, amak ongi daki zein beharrezkoa den euskara mezu baikorrekin lotzea, hainbestetan aipatzen duen ekonomiaren legeari jarraiki ezin dugu supereroiak izan etengabe. Baina zientziaren begiradatik datuak kezkagarriak direla dio, eta horrela adierazteko ardura sentitzen du. Baikortasun gehiegizkoa ere oso arriskutsutzat du. Amaren egiteko moduetan, pentsamendu kritikoa lantzeari eman dion garrantzia nabarmena da. Ingurukoekin, baita beraien iritzia konpartitzen ez dituenekin ere hausnarketa bultzatu du. Euskararekiko ezagutza eta maitasuna harreman hurbilenetan aplikatu eta zabaltzea bere biziko pisua izan du. Liburuetatik gure erraietaraino iritsi da. Erraietatik pentsamendura ere bai. Erradikala, erradikalegia ere dela sentituko du baten batek agian, baina erradikala erroetara joatea dela jakinda bai. Hala da, erradikala da. Ez alda ezaugarri beharrezkoa. Gainera, erradikaltasunetik izan daiteke malgua, kontsentsu bilatzailea, artekotasuna sustatzen duena, formetan goxoa. Amak euskaltzaleen batasunari eman dio lehentasuna beti. Bizitza ospatzeko duen grinak indarra eta bizipoza ematen digu gainerakoei. Ze ondo gauden eta nolako zortea dugun esaldiak amaika bider gogorarazten dizkigu. Badaki bai amak kontziente izateak zein balioa duen. Amak sarri esaten digu munduan erne ibili behar dela eta ez maletak bagina legez. Maletak noin nahi daude baina ez dira ezertaz ere jabetzen. Ontasun izugarria du. Amak derbi batean berdinketa nahi du beti.
Txiste gaiztoak, gaiztoak esan beharko nuke, ez ditu sarri ulertzen, edo besterik gabe ez diote graziarik egiten. Biloben arteko liskarretan, aulenari botako dio indarmezua. Gaizki eginduenari, zein zoragarria den gogoraraziko dio. Egunero, egunero, familia maitatuan izateko aukera ematen digu. Bueno, ikusten duzuenez, borrokalari neka ezina da. Gure ama eta amaren hitzekin bukatuko dut. Ez daitezela aztu. Horrela bukatzen du amak, Manuel Lekuona sari honetarako idatzizko bere lana. Bilobei, mundu hobea usteko konpromisoari eutxi behar diogu. Mundu zuzenagoa, libreagoa, euskaldunagoa. Muxuak maitiak, eta muxuak zuretzat bueltan. Bibazu! Zurea ere zabala, sakona eta ederra izan da. Ea bain nola jarretzen dudanik. Gipuzkoako diputatu nagusia, Mari Jose Azurmendi, agintariok, senideok, lagunok, Eusko Ikastuntzako bazkideok, arratsaldeon denoi. Gaur, Mari Jose Azurmendiren izena gehituko dugu Eusko Ikastuntzaren Manuel Lekuona saria jaso duten 35 lagun ospetsuren zerrendan. 1983an eratu genuen sari hau, sorkuntzaren eta ikerkuntzaren alorretan edota kulturaren eta zientziaren edapena sustatzen nabarmendu diren ibilbideak goraipatzeko. Gizon eta emakume horiek erreferentzia eta eredu dira gure herriarentzat. Hautaketan parte hartzen duen euskal komunitate globalaren iritziz. Eta erabaki hori, jakina, zenbait euskal erakunde garrantzitsutako kideek osatzen duten epaimaiak berresten du. Son muchos y muy diversos los méritos que acreditan a María José Azurmendi como premio Manuel Lekuona 2018. Yo los quiero resumir de forma condensada en 5 facetas que conformarían una especie de retrato humano e intelectual. Una aproximación analítica a María José Azurmendi con la que les invito a adoptar la misma actitud que ante un cuadro cubista donde la verdad y el valor del modelo se expresa en su dimensionalidad múltiple. Erretratu horren lehen planoan dago gure herriarekiko konpromisoa. Mari Josek Madrilko Konplutense Unibertsitatean ikasi zuen irakasle belaunaldi paregabearekin. Izan ere, besteak beste Rafael Lapesa, Lain Entralgo, Alonso Zamora, Vicente eta Lázaro Carreter izan zituen irakasle. Ikasle gisa nabarmendu zen eta estatuko arlo akademikoan etorkizun bikaina bazuen ere, uko egin zion Damaso Alonso irakaslearen katedran sartzeari. Nahiago izan zuen itzultzera eta ikastolen eta Euskal Herriaren aurrera bidean lan egitea, Euskararen herriaren garapenean. Bigarrenean, berriz, ezagutzan berritzaile den Mari Jose ageri zaigu. Haren lanerako gaitasun handia eta bikaintasun intelektuala. Haren lanak bi alderdi hauek jorratzen ditu. Batetik, hizkuntza baten eta hizkuntza hori erailtzen duen gizartearen antolamenduaren arteko harremana. Eta bestetik, personen prozesu psikosozialak hizkuntza gaitasunari eta erabilari dagokienez. Horren bestez, soziolinguistikan eta psikosoziolinguistikan aitzindari eta erabateko erreferentea da. Askotariko disiplinetako ezagutzak batuz, lagundu egin digu zehatzago ulertzen euskararen egoera, bizitasuna eta euskarak euskal nortasunaren funtsezko elementu gisa duen potentzialtasuna. Hirugarrenean eta aurrekoarekin lotuta, ikertzeko duen kemena. Ildo horretan oso emankorra izan da. Sormen metodologiko haundikoa eta 180 argitalpen baino gehiago plazaratu ditu. Laugarrenean, kudeaketan inplikatua dagoen Maria Jose Azurmendi ikus dezakegu. Ikasgeletatik eta laboratiketatik kanpo ardura instituzionaletan inplikatuta dagoena. Egin beharrez atseginez baino gehiago.
eta hainbat erakunderen sorrera bultzatu duena, ala nola soziolinguistikako klusterrarena. Euskararen normalizazio eraginkorraren alde lan egiten du klusterrak. Ikerketaren bidez, bereganatutako ezagutzaren bidez. Eusko Ikaskuntza ere soziolinguistikako klusterreko kide eta laguntzaile da. Horren harira, berriki egin dugun Eusko Ikaskuntzen 18. Kongresuaren amairako adierazpena ekarri nahi dut gogora. Bertan, nabarmentzen da hizkuntza soziologiaren garrantzia eta garrantzitsua dela beharrezko azpigiturak erabiliz hori sustatzea. Eta bosgarrenean, ez dakit estatua, hor igual estatu eta zer ari zidan, manifestura egin zutenak, azpiegitura garrantzitsu bat. Eta bosgarrenean, irakaslea azpimarratu nahi dugu. Hasieran bigarren hezkuntzan aritu zen eta 1970-tik aurrera unibertsitatean. Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko lehen emakume katedraduna da. Eta ikerketarekiko eta hizkuntzarekiko grina ikaslei transmititzen jakindu. Ikasle izan dituen haien esanetan, irakasle da hitzaren esanai etimologikoan. Hau da, osotasunez eta egokitasunez ezten duen persona. John Dewey hizkuntzalari pedagogo eta gizarte eraldatzaile handiaren hitzak aipatu nahi ditut hemen. Hezkuntza ez da egiaren ez jakintza akademikoaren transmisioa. Bizitzen ikasteko eremua baizik. Benetako arazoa konponduz besteekin egonaz. Laur bilduz, Mari Jose Azurmendiren ibilbide luze, emankor eta bikainak ikuspegi zabaleko intelektuala dela erakusten digu. Hizkuntza egitateaz duen ikuskera integralak barnean hartzen ditu dimensio sozialak eta psikologikoak, kulturalak eta politikoak. Bere herrian eta bere garaian erabat errotutako emakumea da. Familia, adiskideak, guztioi arratsaldeon. Nire bizitzan zehar, nire indar osoa eskaini diet nire familiari, eta baita ere unibertsitateari eta ikerkuntzari. Beti eman baino gehiago jaso egin dudala uste dut. Familia beti gertu sentitu dut, eta aurretik joan direnen oroigarriak gertu sentitzen ditut ere, nire ama eta aita, nire aizpa, oso garrantzitsuak izan dira niretzat. Eta nola ez, Xavier, nire anaia hemen dagoena. Ez da ditu. Bai. Iñakirekin eskondu ondoren, gure berezko familia eraiki genuenean, bide posgarri bat hasi genuen, itzulerarik gabeko bidaia. Itxasok eta Xelek, beraien bikoteak Josuk eta Juditek, eta eman dizkiguten 6 bilobek, Elaudi, Izar, Argi, Alain, Julen eta Michel. Oso zoriontsu egin naute. Gainera nire familia zabalean eta lagun artean ere benetako adiskideak aurkitzeko zori neurri gabea izan dut. Hauen artean asko hemen zaudete. Aupasuek. Unibertsitatea eta ikerketa arnazartze irrikatsua izan dira niretzat. Nire energia osoa eskaini diet eta bueltan jasotakoa izugarria izan da.
Euskal Herriarekin eta Euskararekin ere handia izan da nire konpromisoa eta nire jarduera akademikoaren bektore nagusiak izan dira. Zeregin honetan beti izan dudan ideia hau da, politika dela Euskal Herriaren eta Euskararen garapenarekin loturarik garrantzitsuena duena. Eta ahal izan dudan guztietan, esan ohi dut ere, estatua dela erremintarik onena, euskaratasuna eta euskaltasuna aldeko politika egokiak bultzatzeko. Gauza hauetako asko, hemen aurrean zaudeten lagun batzuekin ikasi ditut. Partekatu ditut eta irakatsi ditut ere. Eta lagunei buruz hitz egitean, nire bizitzan garrantzia handikoak zaretela esan nahi dizuet, nola ez. Eskoiton ikaskuntzako Manuel Lekuona saria jasotzerakoan, neurrigabeko posa sentitzen dut. Duela 40 urte gertatutako bizortzetik gaurdaino, bertako partaidea izan naiz. Eta benetan, estimatzen dut Eusko Ikaskuntzan egin duzuen lana, bere garrantziaz kontzientea naiz, eta horregatik zuek ere zoriontzeko aukera baliatu nahi dut. Oso hurbileko sentitu ditut ere, Euskal Herriaren eta Euskeraren ezagueraren eta maitasunaren alde oparo aritu diren erakundeak. Horregatik zuen baimenarekin, ekitaldi honetan eskertu nahi ditut baita unibertsitatea, soziolinguistika klusterra, bagera, euskaltzaindia eta Euskal Herriaren adiskideen elkartea. Eta besterik ez, Itxaso Alabari eta Belen adiskideari sinpleki eskertu maitasunez prestatu dituzuen aurkezpenengatik esan dituzuen gauzengatik. Eta zuei Eusko Ikaskuntza. Eta etorri zareten guztioi nire besarkadarik beroena. Eskerrik asko. Lehenik eta behin zorionak, Mari Jose, hartu duzun sariaren gatik. Eta niretzako esan, plazterra da lazu guztiokin arratsaldeo partekatzea. 1965 jaio nintzen ni Beasainen, eta esaten zuten ere gurasoek eta bi hiru urte nituela, sartu nintutela Beasaingo ikastolako leiotik, barrunea. Eta nik ez dakit, lehi horren beste aldean ni hartu ninduena Mari Jose bera izan etzenik, ez dakit. Ze garai hartan justu zen ikastolako lehenengo zuzendari izan zen Madriti ikasketak egin eta gero etorri zena. Beraz, ez dakit garai hartan elkar ezagutzeko aukerarik izan genuen. Hor galditzen da. Nola nahi ere nik, bai, badakit Mari Jose gero hartu zuela beste ibilbide bat, akademikoa, ikertzaile papera sakondu zuela. Eta nik aurkoan, ba, arduradun politiko bezala, ez, euskaltzale bezala, norberak bere papera dauka, bere jarduna dauka. Eta garbi daukadana da, guk euskaldun bezala, oroar, une honetan bizi dugula eta gure hizkuntza bizi duela bide gurutze bat, ez? Eta bide gurutze horretan euskararen erabilerak duela une honetan ba, protagonismo nagusia, dena dakigun bezala. Hor dago, urte pila batean egin dugu esfortzu handi bat belaunaldi berriek euskara ikasteko, eta une honetan ikustu dut, etorkizunari begira, giltzarria dagoela justu horrez, erabileran. Eta beraz, Maria Josek izan duen ba, ikasketa edo, eukiduen ikerketarako gai nagusia, alegia hizkuntza oituren atal hori guretzako gune honetan funtsezkoa da herri bezala, arlo hori. Nik esango nuke, dauzkagula iluntasunak, itzala dauzkagula eta baita ere argitasunak. Ez? Balde batetik datu pare bat ekarri ditut, guk egin du azterketa bat, ba, ikusentzunezkoak sortuko dituen laborategi bat ba, sortzeko prozesu horretan, eta
gure neraben, Gipuzkoako neraben ikusentzunezkoen kontsumoak aztertu ditugu, inkesta baten eskutik. Eta konsumo horien 1,70 gazteleraz da. 1,20 euskarazko edukietan eta 1,10 inglesezko edukietan. Hori da, une honetan daukagun, itzal garrantzitsu bat. Ez kontutan dukita ikusentzunezkoek ze garrantzi daukaten, hizkuntza itxuretan une honetan, neraben eta gazten ikuspegitik. Eta aldiz, beste esangatzako argi datu bat argitasuna eskaintzen diguna, edo argia eskaintzen diguna, da Euskal Herriko Euskararen kale erabileran ikerketa 2016an egintzenak herri-herri, eta hor agertzen da 15 eta 24 urte bitarteko gazteek gizarte osoak bataz bestekoak baino Euskararen erabilera altuagoa duela. Alegia, 15 eta 64 urte bitarteko parte horrek baina erabilera altuago dela herri askotan. Eta nik esango nuke Gipuzkoako herri askotan. Beraz, hor badaukagu esperantzarako bidea. Bide gurutzean gaude eta horretarako berrikuntza funtsezkoa da. Alegia, eraginkorra izateko gauzak desberdin egin behar ditugu. Eta beraz, berrikuntza guretzako funtsezkoa da. Berritzaile izan behar dugu eta horretarako ikerkuntza funtsezkoa da. Ikerkuntzak eskaintzen digulako bidea nondik joa behar dugu. Berritzaile izateko bidea argi eduki behar dugu, eta horretarako ikerketak ematen digu argi hori. Baita ere mundura konektatu daukazun azterketa batek eta ikerketa batek. Horretarako funtsezkoa izan da berriro ere Mari Joseren ekarpena eta berriro ere mila esker egin duzun lan guztiaren gatek. Eta ikusten dut daukazula ahobizi txapa jarrita, azkeneko aipamena egin nahiuke Euskaraldiari eta nola horrek Euskaraldiak argi utzi dugun guztioi elkarlana posible dela eta ezinbestekoa dela. Ez duk berak, ez duk Mari Josek berak ere behin berriro aipatzen duen bezala. Tanik azkeneko hitz horrekin aipatuko nuken ere hitzaldia. Elkarlana posible da eta ezinbestekoa da. Hemendik aurrera Euskarak aurrera egin dezan guztion arteko elkarlana ezinbestekoa da. Eskerrik asko. Thank you.